Igual entzute dugu patronala eta aldarrikatzen, ez direla aldarrikapen batzuk langileriari eragiten diotenak, edo igual zerbait pixkat residuala dena, baina hori, 307.000 langile daude Hego Euskal Herrian 1.500 eurotik bera kobratzen. Orduan, badira datu esanguratsuak eta aintzat hartu beharreko langileak. Eta gero ere aipatzearren, noski, zenbaki ez hitz egiten dugunean, atzean dagoena begiratu behar dela. Eta hor, Paregoa Fundazioak duela pare bat aste, uste ere izan zela, publikazio bat egin zuen eta aztertu zituen datu hauen atzean dauden errealitateak. Eta oso esanguratsua ere, 1.500 eurotik bera kobratzen duten 3 langiletik 2 emakumeak dira. Lau langiletik bat, 30 urtetik berakoa dira, eta orain datua guzti ez dakit, baina langile arrazializatuek ere ehuneko oso handi bat ordezkatzen dute. Orduan, honi ere arreta berezia jarri behar zaio, zen uste hemen soldata propioa erabakitzeko gaitasunik ez izateak ere eragiten du soldata arrakala areagotzea, ez lan baldintza duinak edo bizitza duin bat aurrera emateko aukerak ez izatea bakarrik, ze langileriari eragiten dion bereziki honek.